Kaixo, ongi etorria, goazen lau aldekoak eta zirkunferentziari buruzko errepasoa egitera. Eta hortarako 10 ariketa prestatu ditut. Goazen lehenengoarekin. Jartzen du, identifikatu irudi honetan. Horra, hemen dugu irudia eta esaten digute erradioak zeintzu diren, diametroak eta kordak. Horran, goazen erradioekin. Badakizu erradioa dela zentrotik, zirkunferentzia doan zuzenkia. Orduan, hemen zenbat ditugu? Baditugu AO, izango izateke bat, AO, bestetik BO, BO, CO, CO, DO, DO, EO, EO. Orduan, hemen ditugu 5 erradio. Diametroa kalkulatzeko elkartu behar da. Zirkunferentziko puntu bat beste batekin, baina zentrotik pasatzen dena. Horra, hau izango izateke bat, ezta? AC. Horra jarriko dugu. AC diametro bat da. Eta badugu besterik, bai, BE. Hortik pasatzen delako. Zentrotik. Bi ditugu. BE. Orduan, bi diametro ditugu. Eta faltaz ez digu kordak. Hemen zenbat korda ditugu? Bi, ezta? Atik bera, ikusten dezuen bezala, hau da korda bat, atik bera, eta beste bat, detik era. D, E. Bigarren ariketan, esaten digute, kalkulatu lau angeluen balioa. Horran jakin behar dugu, angeluaren balioa, E, I eta U. Eta 3 gauza dakizkigu. Angelua, 23 graduren osagarria dela. Orduan jarriko dugu. Angelua berdin. Osagarria zer da? Bi angeluen artean 80 gradu osatzen baditu. Orduan da, 80 ken 23. Orduan, 67 gradu ditu A angeluak. Goazen I angeluaren gana. Ze ez dakigu, I berdin, 32 graduren betegarria. Betegarria da, 180 gradu dituztenean. Orduan, 180 kendu beharrizkegu 32 gradu. 158 gradu. Orduan, bi badik dugu. 3. U. U angelua zuzena da. Angelu zuzenak badakigu zenbat neurtzen duten, ezta? 80 gradu. Eta bat falta zaigu. Hola jarriko dut. E angelua. Nola lau aldekoa den, lau angeluen batura badakigu dela 360 gradu. Orduan, kendu beharko dizkiogu 3 hauen batura. Orduan ingo duguna da. Kendu eta 3en batura. 67 gradu gehi 158 gradu gehi 80 gradu batutzeitugu eta kendu behar dugu 360. Horan, 3en batura, jarriko dugu, 360, ken 3 batuta, 305. Zenbat ematen du? 55 gradu. Orduan, hemen dugu bigarren ariketa. Goazen 3. bila. Jarriko dugu gorean. Zer dugu? Kalkulatu zenbat alde dituen poligono erregular batek. Angelu zentrala 55 gradukoa baldin bada. Orduan, gu dugu poligono bat, horrelakoa zerbait, ez dakigu zenbat alde ditun, angelu zentralak ditu 55 gradu. Zenbat alde ditu? Gu badakigu formula, angelu zentrala, berdin, 360 gradu, zati alde kopurua. Orduan, kaso hontan gu badakigu 55 gradu direla. Zer egin dugu? 360 zerbaitekin zatitu dugu. Ez dakigu zenbat aldekin. Nola jakin dezakegu? Hau pasatzen da bidertzen, hau zatitzen, orduan alde kopurua da 360 zati 55. Zatiketa bat egin behar dugu. Eta zatiketan ere emaitza da 8. Orduan, zenbat alde ditu? 8 alde. Lortu dugu. Eta galdetzen digute. Poligono honen izena zein den adierazi. 8 alde baldin baditu, oktogonoa da.
eta B ariketan kalkulatu zenbat alde dituen poligono erregular batek angelu zentralak 12 gradu baldin baditu. Formula hau erabiliko dugu berriro. Orduan jarriko dugu. 12 gradu da angelu zentrala. Zer egin dugu? 360 zati alde kopurua. Ez dakigula zen baden. Aldatzen dugu lekuz, n berdin 360 zati 12. 30. Orduan, zenbat alde ditu? 30 alde ditu. Hau izango zateke, gure hemen. Kalkulatu 8 zentimetroko aldea duen hexagono erregularraren apotema. Orduan, hexagonoa. Hexagonak hola dira, 6 aldekoak. Eta beraien ezaugarria, ez da gogoratzen zeaten, da barruan ditula 6 triangelu aldekideak. Dea aldekideak. Eta datua da, hau dela, 8 zentimetro. Orduan, ateratzen badugu hemendik triangelu bat, izango da 8 zentimetro, 8 zentimetro, 8 zentimetro. Apotema da, hau, hemengo hau. Hau, ikusten dezu ez da? Jarriko dut beste kolore batekin. Hau da apotema. Orduan, apotema kalkulatzeko Pitagoras erabili beharko dugu, baina triangelu honek ez digu balio, izan behar du angelu zuzena, orduan hartuko dut horrela. Adibidez. Hemen nola dugu? Hau 8 da, hipotenusa, noski, eta bi abediak katetoak. Hau zen bada, aldearen erdia, 4. Eta hau izango litzake guretzako apotema. Amerikan zentrotik aldearen erdira doan zuzentzkia. Orduan, goazen egitea, badakizue leheneko egin behar dena da, hipotenusa berbi, 8 berbi, hau dela luzeena. Eta gero bihasteak, berbi, 4 berbi, gehi A berbi, batu egin behar ditugu. Orduan, goazen berreketak egitea, 8 bider 8, 74. 4 bider 4, 16, gehi A berbi. Orain, pasatuko dugu 16 hau, kentzen. 74, ken 16, jarriko dugu, berdin, A berbi. 74, ken 16, 48, A berbi. Orain, A bakarrik utzi behar dugu. Orain, berreketaren aurkakoa, erroketa da. Eramango dugu, errotzen. Zerbait, bider bere burua, 48. Gertuena zein da? Gertuena da, 7, 7 bider 7, 49. Horan jarriko dugu, 7 zentimetro gutxi gora bera. Bosgarrenean, kalkulatu erronbo honen diagonal txikia. Horrek esan nahi du 24 dela diagonal handia. Jarriko dugu hemen, berdin D. Eta 13 da aldea. Aldea. Orduan, hau osatuta, behar duguna da diagonal txikia. Eta hortarako erabiliko dugu baita ere Pitagoras. Erabiliko dut triangelo, atera egingo dut. Eta geldituko zait horrela. Diagonal handia, 24 bada, zenbat izango da hau? Erdia, ez da? Orduan da, 12. Hau, 13 da. Orduan, hipotenusa da, 13. Eta hemengoa, diagonal txikia, deituko diot D txikia, adibidez. Deitu daiteke B ere bai. Orduan B jarriko diot. B txikia. Nola geldituko da orduan? Hipotenusa berbi, 13 berbi, berdin 12 berbi, kateto bat dela, gehi B deitu diogu, azkenean B berbi. Goazen, berraketak egitea. 13 bider 13, buruz dakizute, ez da? 169, berdin. 12 bider 12, buruz jakin behar da baita ere. 144, gehi B berbi. Batutzen nahi dena, bestaldera, kentzen. 169, ken 144, berdin B berbi. Zenba da 169, ken 144, 25. Horran, 25, berdin, B berbi, berretzen dena, bestaldera errotzen, B berdin, 25, eta hau bai. Zerbait bider bere burua, 25, bost. Bost bider bost, 25. Horren, erantzuna behar dugu. Zenba da diagonal txikia? Hau baldin bada, bost. Zenba da, 10. Horran jarriko dugu hemen, 10 zentimetro.
Hor da, diagonal txikia. Segarrena. 7 zentimetroko aldea duen lauki bat dugu. Eta zirkunferentzia bat marraztu nahi dugu baldintza honekin. Orduan, esate dute, lau erpinak zirkunferentzian egon behar dute. Zein izango da zirkunferentzia horren erradioa. Ez digut esan marrazteko. Galdetu behar dugu, marraztu behar baldin badega egingo genuke. Ez da zaila. Hau izango izateke guetzeko problema bat. Orduan, problema baldin bada, egingo dugu. Lauki bat, 7 zentimetrokoa da, eta erpinak egon behar baldin badute zirkunferentzia hola izango da. Orain ze gertatzen da? Jakin behar dugu zein den erradioa. Erradioa da hemendik, zentrotik, erpin batera duena. Gogoratzen zeat ez da? Hau dira erradioak. Hau, edo hau. Goazen egitea triangelu bat, beti bezala. Atako dugu triangelu bat. Ikusten dezut ez da? Atako dut triangelu hori, handituko dut. Eta goazen ikustea. Guri eskatzen digutena da R. Erradioa. Hipotenusa, gure kasuan. Zen bada hau? Bada, aldearen erdia. Horan, 7 baldin bada alde bat, erdia da 3,5. Eta hau zen bada? Kasu honetan izango da alturaren erdia. Baita ere 3,5. Badakizu hau apotema dela. Orduan, Pitagoras erabili dezakegu, beste bi ariketetan bezala. Orduan, goazen ikustea. R zer da? Hipotenusa. R berbi. Berdin, 3,5 berbi, gehi 3,5 berbi. 3,5 bider 3,5, 12,25. Hemen, berdina, 12,25. Orain batuketa egin behar dugu. R berbi berdin, 24,5. Berretzen nahi dena, errotzen. R berdin, eta 24,5 erroa. Zerbait bider bere burua, 24,5. Lau bider lau 16, ez gairisten, 5 bider 5, 25, oso gertu dago, 6 bider 6, 36, pasen geha. Hora jarriko dugu, gutxi gora bera, 5. Orduan, zein da erradioa? Jarriko dugu, erradioa 5 zentimetro. Segarrena badugu.